Expliqué por el Grupo Parlamentario de Izquierda por la Independencia. Le corresponde el uso de la palabra a la senadora Bideguren. Eskerrik asko, presidente, senatari jaun-andreok. Eraldaketa handiko garaiak eta munduko ekonomia ordena aldatzen ari den une honetan, Euskal Herria Bilduren aukera makina erreminteraen industriari laguntzeko beharrezko neurriak bultzatzen dituen proposamena ekartzea izan da Senatuko bilkura hontara. Testuinguru konplexuak eta industri honen berezitasunak eraman gaitu gai hau agendan sartzera. Testuinguruari dagokionez, era laburrean esateko, globalizazioaren eta eredu ekonomiko neoliberalaren ondorioak bizitzen ari garen garai honetan, herrialde ezberdinetatik politika protekzionistak indartzen ari direla ikusten ari gara. Eta Europaren egoera erabat kezkagarria da. Sektorearen berezitasunei dagokionez, makina erramientaren industria, tradizio luzea eta espezializazio esanguratsua duen industria da. Eta beraz, industria honen aldeko apustua indartzeko aukerak ditugula ikusten dugu. Konplexutasun ekonomikoa hobetzeko funtsezko sektorea da. Eta funtsezkoak diren ekoizpen jardueretan autonomia estrategikoa bultzatzea garrantzitsua dela uste dugu. Jakina da baita ere, industria honek beste industria batzuengan eragiten duela, hauen lehiakortasunean lagunduz. Horregaitik produzio ekipamentua berritzeko neurriak hartzea eskatzen dugu, eta bereziki marka propioa eta originala duten fabrikatzaileak laguntzea. Ez dut uste SOEren emendakinarekin gobernuaren konpromisoa ahultzen denik. Poner en martza esatetik, gure mozioan horrela zetorren, reaktibar esatera zetorren, lehendik bazegoelako programa bat eta programa hori berriro hartzea eta reaktibatzea eskatzen da. Hori bai, aurreko deialdia baino eraginkorragoa izatea izan behar da denon helburua. Jakin badakigu gainera Euskal enpresek dimentsio txikia dutela nazioarteko lehiakide batzuekin alderatuta, eta honek ahultasuna suposa dezakeela bizi dugun ziurgabetasun testuinguru honetan. Honen aurrean, gobernuek partaidetza izatea estrategikoak diren enpresetan berebiziko garrantzia du enplegua eta gaitasun industriala bermatzeko. Baina garrantzitsua da baita ere, eta hori da baita ere eskatzen duguna mozioan, finantzak eta baldintza hobeak eskaintzea. Argi dagoelako finantziazio aukerak okertu egin direla azken boladan. Eta honen ondorioz, inbertsio funtsen partaidetza enpresa garrantzitsuetan asko handitu da. Gure kasuan, Gamesa, Guasco, Ribermática, Euskaltel, Aernova, ITP, hoietan guztietan inbertsio funtsen partaidetzak gora egin du, eta tokiko erabaki ahalmena galdu egin da. Egoera honetan, industriaren deslokalizazioa etengabeko mehatzu bat da, enpresen sustraitze faltagaitik. Eta ez dakit autokritikarik egingo den, baina asko gogoratuko dira aurrezki kutzek ekonomian orokorrean eta zehazki industrian izan duten paperaz garai batean. Horregaitik garrantzitsua da deslokalizazioa ebitatzeko mekanismo eta enpresak errotzeko pizgarrietan pentsatzen hastea finantziazioa errazteko neurriak hartzen diren une berean. Eta azkenik ikerketa garapen eta berrikuntzarako inbertsioak hobetu behar direla azpimarratzen genuen gure mozioan. Inbertsio helburuak eskara betetzen ari, eta gainera atzera egin dugu Europako beste herrialde eta eskualde batzuekin alderatuz. Argi dago beraz, gobernuek erreakzionatu beharra daukatela eta lehen bailen. Senatari jaun-andreok, ezin dugu onartu gure ekonomiak pisu industrial gehiago galtzea. Euskal Autonomia Erkidegoan azken 10 urteetan 100.000 enplegu galdu ditugu, eta azken 4 urteetan 12.000 baino gehiago. Hala ere, Euskal Herrian industria kultura oraindik nahiko errotuta dago, eta aukera daukagu kultura industriala daukagun lekuetan iraunkortasuna bermatzen duen industria berrindartzeko. Banaketa ekitatiboagoa egiten duten enpresak bultzatzeko eta kalitatezko enplegua sortu eta mantentzeko gaitasuna duten enpresak indartzeko. Alegia, industriaren ikuspegi berritzaile edo eraldatzaile bat behar da, eta hori da Euskal Herria Bilduk egiten duen hautua 2023an publikoki aurkeztu genuen politika industrial ekintzaile bateranzko oinarrietan agertzen den bezala. Eta bide horretatik ekingo diogu gure lanari. Bidean, seguru gaude, bide lagun asko izango ditugula eta guztiekin batera denon artean egin beharko dugu. Beste barik, mila esker ekimen hau
babestuko eta alde bozkatuko duzuen guztioi. Gracias, senadora.